Gure herriko joku eta kirol gehienetan, indarra eta trebetasuna oinarrizkoak izaten dira. Saio honetan ikusiko dugunak, sokatirak alegia, bi ezaugarri horiek ederki asko betetzen ditu. Sokatira aintzinatik ezaguna den kirola da. Kristo aurreko greko eta erromatarrek ere egiten zituzten sokatira saioak. Besterik gabe, sokatiraren ezaugarriak erakusteari ekingo diogu. Sokatira, ikusi batean oso kirol sinplea eta jardute errazekoa da. Hauxe da ziur aski, munduan zehar kirol honek duen hedapenaren arrazoia. Sokatiraren araudiak jokuaren oinarria azaltzeko honelaxe dio. 8 pertsonako talde batek antzeko beste talde bat ekarri egin behar du. Biek soka baten mutur banari heltzen diotelarik. Euskal Herrian ez dugu kirol honi buruz mintzatzen den idazki zaharrik. Hala ere, ahoz-aho iritsi zaizkigun berrien arabera, herrietako jaietan taldeen arteko sokatira norgehiagokak aintzinatik egiten zirela esan dezakegu. Sokatira itsasoan eta ibaietan estropadak bezala, lehorrean taldeka egiten den kirol bakarrenetarikoa dugu. Sokatiran aritzeko ez da gauza hundiri behar. Gainetik ikusita soka luzea eta toki laua nahikoak dira. Baina ikus ditzagun banan-banan kirol honek izkutuan eta agerian dituen tresnerien ezaugarriak. Ikusiko dugun lehenengoa soka izango da. Sokatiran erabiltzen den sokak 10 eta 12 zentimetro eta erdi bitarteko zirkuferentzia izango du. Luzetara berriz, gutxienez 32 metro izango ditu. Soka kalamuzkoa izaten da. Kalamua ehungintza merkean erabiltzen den gaia da, abarketa, zaku eta horrelakoak egiteko. Jarraian, soka jantzi egin behar dugu. Horretarako erdi-erdian marka gorri bat jarriko diogu. Hau eginda gero, erdiko marka gorritik bai ezkerretara, bai eskuinera 2 metroko tartea utziz, beste 2 marka txuri jarriko ditugu. Bukatzeko,
erditik eskuinera zein ezkerrera 2 metro eta 30 zentimetroko tartean neurtu eta 2 puntuetan marka urdin bana jarriko dugu. Soka lurrean jartzen da luze eta bertan uzten da. Jadanik prest dago sokatiran aritzeko. Prestatu behar dugun bigarren gauza joku zelaia da. Joku zelaiak solairu gogorrekoak eta lurrezkoak izan daitezke. Solairu gogorreko sokatira bai porlan zein harri gainean, bai lurrean jarritako goma baten gainean egin daiteke. Bietan, joku zelaiak gutxienez 30 metroko luzera eduki behar du, sokak bezala. Errara horizontala izango da, eta ez du inolako oztopo edo koxkarik edukiko. Esparruaren erdian marka bat jarriko dugu. Hemendik ezkerretara eta eskuinera 2 metroko tartea utziz alde bakoitzera beste 2 marka jarriko ditugu. Lurrean egiten diren 3 marka hauek eta sokaren erdian prestatu ditugun lehenbiziko 3 markak parean egon behar dute. Guztia egin eta gero, solairu gogorreko joku zelaia edo goma gainekoa prest daukagula esan dezakegu. Bigarren joku zelai mota lur gainekoa da. Mota honetan lehiaketarako esparruak lurra naiz belarra eduki dezake. Solairu gogorrekoa bezala errara horizontala izango da, eta alde neurrian ez du inolako koxkarik izango. Neurriak solairu gogorrekoa prestatzeko erabili ditugunak izango dira.